Jendetza handiak, dozenaka mila lagunek hartu dute parte, hau bete biktimen elkarteak Madrilen deitu duen protestan. Onartezina zaie Europako Giza Eskubideen Auzitegiak parot doktrina legez kanpo utzi izana, eta Maiatze Sarreta euren amorrua osten entzun da gaur. Traizioa eta ignominia leporatu diote Mariano Rajoyren gobernuari 24 ordutan betetzeagatik Inés del Rioren epaia. Eta traidoreak oiuz hartu dute Euskadiko Partidu Popularra manifestaziora iritsi denean. Indar irakustaldia egin du ekitaldi honetan AVT elkarteak eta Alderdi Popularraren eskuineko taldeak, eskuinenak. AVT elkarteak bere hitzaldietan argi utzi du indartsu sentitzen dela. Gertatzen ari dena eurentzat ez dela justizia, garaileak eta garaituak definitzea behar dela. Eta espero dute Estrasburgera epaileengana iristea euren oihuak. Kolore guztietako politikariak kritikatzen eta salatzen dituzte, uste dute etarekin negoziatu eta paktaturiko bake batean gaudela. Eta hoien erdian egonda Partidu Popularraren zuzendaritza txistu eta txalo artean. Alde batetik gogor salatu dute Estrasburgeko epaia, bestetik esan dute estatu demokratikoak epaiak bete behar dituela. Espainiako banderak eta kildako lagunen argazkiak Madrilgo Kolon plazan. Beste mota batzuetako pankartak ere ikusi dira. Adibidez, biziarteko kartzela eskatzen zuena. Antolatzaileen esanetan, 200.000 lagun inguru bildu dira gaur Madrilen. Minutu bateko isilunarekin hasi da konzentrazioa. Parte hartzaileen artean Peperen buruzagiak. Rajoyren gobernua bera ez da ekitaldian izan, baina alderdiko ordezkaritza zabala bidaldi du bertara. Han zegoen Arantxa Quiroga ere. Queremos compartir con una inmensa mayoría de españoles y de vascos nuestra repugna por una sentencia. Ekitaldian ez da bakarrik garaileak eta galtzaileak bereizten dituen justizia eskatu. Zuzenean mintzatu dira hizlariak parok doktrina indargabetzearen kontra, eta baita politikari eta epaileen aurka ere. ¿De quién tenemos las víctimas que aceptar lecciones? ¿De los que hicieron el Faisán? No.